Asier Sotan naiz eta gaur Satorra Laiari babesa ematera etorri naiz, ba metroaren inguruan egin nahi duten erokeri hau salatzeko. Dokumentalean gaur Xabi Abaldek egindako dokumentalean argumentu asko daude eta niretzat bat oso interesgarri iritu zait eta da aparte ekonomikoa, nola ez ba, baina beste bat hiri honek daukan identitatea puskatiten dela. Ez da metropoli bat, ez da hiri handi bat, orduan hiri txikia da eta ne slow town hauek bizitzeko ibiltzeko hiri bada eta ne hori oso interesgarri iruditzen. Orduan metro bat ere, distantziak oso txikiak dianez, gastu handia irutzen zait. Emango duen zerbitzurak. Xabi Abalde naiz, zer metroaren bidearen egilea, eta ba ezagik, asko kostatu zaigu jendea bilatzea, eta ba, bai, asko, jende asko kontaktatu dugu, jende gutxik erantzun digute, baina bueno, azkenean jende asko atera da bidean, eta oso pozik nago hortaz, alde hortatik. Ez nago oso pozik alde, bueno, ez dakagu, ezin dugu denbora asko gastatu bideoan egiten edo bideoa montatzen edo subtitulatzen, zeatik beste gauzak ere egite ditugu, ez? Orduan, baina ne ustez ondo gelditu da. Bueno, Satorra Laiako mugimenduan nago eta proposatu denun ba hasieran jende ezagunekin ba firma bat egitea edo olako aktoren bat egitea, baina azkenean esan genuen bideo batekin agian jende gehiago hori iritsi ditakela, edo ba metroaren kontra nagolako. Osea, ez dakit, erokeri bada, ez da, ez dakit. Osea, beste leku batzuetan erabil dezakegu diru hori. Bideoan agertzen da Rosa Garzia, Stop Desahuzioseko bozera maila, eta berak ondo esate du. Diru hori beste gauza batetarako erabil dezakegula, ez dakit.